Superheroien matraka. Otra? Katuan dena zue, orman hori egotzen dena. Ni edozein gauza bildu naiteke, eroean egon. Superbeladan ere super izena eta superazka superkonpontzen ditut superarazoa. Ni nahi garbitzen ean nahi. Ara, amak izua. Atrapa puntana, lagun urteres. Lasa, superbelada toreta. Superbelada zabetuko da. Argi eta zuza desta, ja. Bai. Ura izango da, txapela jantziko du, eta gora eta gora beti, orman gora beti, gisa jota princesak salbatzen ditut nik. Berandu zatoz katuan aurrea hartu izut. Zure gehi bat izuten plegotik? Bai, eta tximistan bezala naskara abiatu nahi zena. Han goian dago, hori gozara niretzat, gizon molda gara naiz, bibonik izan autozen nirenetik egon salbatzen du. Ara, lehen gutxi eta... Zer dela eta zuek ere hemen? Nazte bat izango da? Lasai joan zaitezkete, ni salbatuko du. Ez, nik ikusi dut leheneko. Nik nahi da proposena arazoa bekunpuntzeko. Berriro orain eskailera bihurtuko naiz garbitzailea salbatzeko. Nik uste dut. Mesedez, utzi gure artean konpontzen. Begira nola egotzen naizen orman gora zuek, baina egokia bal naiz hau burutzeko. Baina... Nik? Mesedez, isildu! Ez dira zue esango nik egon gaizki egiten duenarik ez da, zuek bat askarago salbatuko nuke. Eta zer, nik ez dut egan egin behar salbatzeko. Nik esan nuen usteko pakean mesedez. Berriro orain, soka bihurtuko naiz. Ni naiz harrigarriena. Tira, hori oso arriskutsua da nire atxaparrekin hartuko nuke eta min egingo zenioke, nik sorbalda gainean arretan. Ba, ikusi eta isildu. Baina non dago garbitzailea? Joan egin da! Hori esker txarrekoak, hainbeste denbora alferrik kalera ziela gero. Ring. Zer, telefona bihurtuko naiz bai? Ifeldorren punta mekanikoak zintzilegiratu dela, ara noa